Osasun itunean proposaturiko neurrien 85% jada martxan daudela jakinarazi du asteazken honetan Alberto Martínez Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak. Itunaren maila Gasteizen bildu da gaurkoan eta testuinguru horretan eman ditu adierazpenak Martínezek, ekimenok praktikara eramateak Osakidetzan benetako aldaketak sortzen ari dela baieztatu. Jaurlaritzak eginiko balantzea marketinga dela salatu du ordea Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkideak eta errealitatetik oso urrun dagoela. Hasi berrientzako doako eskola orduak antolatu ditu AEKak datorren apirilaren 22an. Hasiera mailako euskara eskolak euren 100 euskaltegietan eskainiko dituzte, korrikaren 12. eguna izeneko ekimenaren baitan. Aurtengo euskararen aldeko ekimen erraldoiak sentsazio indartsuak utzi dituela baieztatu du AEKak eta euskararen pizkunderako zer eskaini alduen erakutsi nahi diola Euskal Herri osoari. Hala, doako eskolez gain, mintzodromoak ere antolatu dituzte 75 herritan, maiatzaren 21ean. Arroitzen aurreikusitako biogas instalazioa eraikitzeko baimena bertan bera utzi du behin-behinekoan Nafarroako gobernuak. Herriko udalak aurkezturiko helegitearen ostean hartu du erabakia, partzeletako jabeen berariazko baimena ez edukitzea eta sorturiko digestatuak kudeatzeko behar bezalako planik ez egotea argudiatuz besteak beste. Arroizko udalaz gain, Sustraik eta Stop Biogas plataformak ere plazaratu zituzten errekurtsoak. Gabon guztioi eta ongi etorri apirilaren 15ko albistegira. Asteazken honetatik aurrera, indarrean dago migratzaileen erregularizazioa onartzen duen dekretua. Espainiako gobernuak onartutako neurriak 30.000 pertsona ingururi eragingo die Hego Euskal Herrian. Asteazken honetatik aurrera indarrean dago migratzaileen ezohiko erregularizazioa onartzen duen dekretua. Espainiako ministroen kontseiluak onartutako testuak 30.000 pertsona ingururi eragingo die Hego Euskal Herrian. Apirilaren 16tik aurrera hauek telematikoki hitzordua eskatzeko aukera izango dute, prozedura martxan ipintzeko. Eta 20tik aurrera, berriz, bai eta aurrez aurre ere. Dena den dekretuak zenbait baldintza aurrikusi ditu. Esaterako aurrekari penalik ez izatea eta ordena edo segurtasun publikorako mehatxu ez izatea. Halaber, erregularizazioa soilik eskatu ahal izango dute 2026ko urtarrilaren 1 baino lehenagotik Hego Euskal Herrian, herrialde Katalanetan, Galizian eta Espainian egon direnek, eta eskaera egiteko unean gutxienez bertan 5 hilabetez jarraian egon direnek. Baldintzak betetzen dituztenei urtebeteko bizilekua, lanbaimena eta osasun, hezkuntza eta gizarte zerbitzuetarako sarbidea emango diete. Gizarte segurantzan kotizatzeko aukera ere izango dute. Elmasaiz Espainiako gobernuaren bozeramaile eta inklusio gizarte segurantza eta migrazio ministroak adierazi duenez, prozesuak Espainian bizi diren milaka lagun erregularizatuko ditu. Eusko Jaurlaritzak bere aldetik gai honi dagokionez hasieratik adierazi izan du erantzunkidetasunarekin, aurrerapenarekin eta leialtasun instituzionalarekin lan egin duela. Hala ere ohartarazi du ezohiko prozesuaren erabakia, erregularizazioa eta kudeaketa Espainiako estatuari soilik dagokiola. Espainiako gobernuak dekretua onartu baino ordu batzuk lehenago, Comisiones Obreras sindikatuak greba mugagabea deitu du atzerritartasun bulegoetan apirilaren 20irako. Arrazoia azaldu dutenez, ministroen kontseiluak estatu osoan aurreikusitako 750.000 eskabideren aurrean lan baldintzak salatzea da. Era berean soldatak parekatzea eta arreta emateko lanpostuak sortzea ere eskatu dute. Munduko medikuak elkarteak agerraldia egin du asteazken honetan Iruñean. Bertan, Nafarroako osasun sistema publikorako sarbidean topaturiko oztopoak dokumentatzen dituen txostena aurkeztu dute. Guztira, 73 pertsonari eragiten dieten 205 zailtasun. Nafarroako munduko medikuak erakundeak aurkeztu duen txostenak 2025ean 73 pertsonari eragiten dieten 205 oztopo dokumentatzen ditu eta agerian uzten du ez direla kasu isolatuak sistemaren egiturazko akatsak baizik. Osasun txartelik ezak, administrazio trabek eta lurralde eta ekonomia desberdintasunek aitortutako eskubidearen eta arreta jasotzeko benetako eskubidearen arteko aldea sendotzen dute.
2025ean Foru Erkidegoko osasun sistema publikoan sartzeko egon diren oztopoak aztertu ditu Nafarroako munduko medikuak erakundeak eta 73 pertsonari eragiten dieten 205 oztopo dokumentatzen dituela azpimarratu dute asteazken honetan Iruñean. Elkarteak osasunik gabe bizitza gelditu egiten da txostena aurkeztu du eta adierazpenak eman ditu bildutako 2025eko datuen hausnarketa egiteko asmoz. Maria Flamarike erakundeko gizarteratze arloko koordinatzaileak eta Yamila Jalo eskubideen titularrak eta Flor de Afrika erakundeko bazkideek egin dituzte adierazpenak. Flamarikek adierazi du txostenean aztertutako pertsonen 80%ik ezin duela osasun txartela eskuratu eta hori dela osasun sisteman sartzeko oztopo nagusia. Espainiako estatuan hartatutako pertsonen 60%ak ez du osasun txartelik, baina Nafarroan 100% igotzen dela azaldu du. Txostenean osasun sistemarako sarbide erreala eta bidezkoa bermatzeko neurriak planteatu dituzte, adibidez erroldatzearen eskakizun sistematikoa ezabatzea, bizilekua egiaztatzeko beste bide batzuk erraztea, osasun txartela lortzeko izapideak erraztea, eta kulturarteko bitartekaritza zerbitzuak erraztea adierazi du Jalok. Gaur egun euskarak bizi duen egoera larriari eta etorkizunean izango duela aurreikusten den atzerakadak kezkatuta, hori irauli eta erantzun bat emateko esnatu dinamika abiatu du UEMak hainbat eragilerekin batera. Atzokoan aurkeztu zuten ekimena Orion. Euskara larrialdi egoeran dagoela ohartarazi dute azken ikerketek eta joera aldatzeko premia urrats berria eman dute hainbat eragileek. Testuinguru horretan UEMak esnatu dinamika aurkeztu du euskararen egoera iraultzeko helburuz. Euskal Herri osoko lehen 18 eragilek bat egin dute ekimenarekin arnasgunak eta udalerri euskaldunak indartzeko konpromiso zehatzak hartuta. Argi daukagu arnasguneak eta lurgune euskaldunena giltzarri direla euskararentzat. Eta eremu horiek babestea eta sendotzea ezinbestekoa dela euskararen lurralde osoan eragin dezaten eta euskararen biziberritzean motor izan daitezen. UEMako ordezkariek azaldu dutenez arnasguneak funtsezkoak dira euskararen etorkizunerako eta gainbehera gelditza premiazkoa da. Eragilek nabarmendu dute joera aldatza dela giltzarria eta bakoitzak bere esparrutik ekarpena egingo duela. Bertsozale elkartetik euskararen lurgunea sendotzeko elkarlanerako prest geundela adierazi genien, izan ere, behin euskararen larrialdi egoera izendatuta eta datuak eskuartean izanik, aurrera pauso bat eman eta horien esanahia irauliko duten konpromisoak hartzeko garaia dela uste dugu. Gaur hemen bildu garen erakundiok nork bere konpromisoak hartu ditu. Nork bere errealitate, ibilbide eta baliabideen araberakoak. Baina guztiok borondate berak mugitu gaitu. Bizi dugun egoerari buelta eman beharrak. Ekimenak arlo askotako konpromisoak biltzen ditu, hezkuntzan, lan munduan, kulturan, kirolean eta ekonomian. Besteak beste euskara planak enpresetan sustatzea, finantza zerbitzuetan euskararen erabilera normalizatzea eta kirol eta kultur jardueretan euskara lehenestea. Lehenengoak dira eragile hauek eta ziur gaude olatu ederra sortuko dutela denen artean herriz herri beste eragile batzuek ere konpromiso gehiago har ditzaten. Esnatu dinamika datozen hilabete eta zabalduko da herriz herri eta azaroan emango zaio amaiera, parte hartu duten eragile guztien konpromisoak bilduz. Euskararen etorkizuna jokoan dagoela diote sustatzaileek, haien hitzetan esnatzea da aukera bakarra. Bizkaiko suhiltzaileek elkarretaratzea egin dute asteazken honetan Bilbon lan baldintza hobeak aldarrikatzeko. Bertan izan da Xabi Alo. Protesta eguna dute gaurkoan Bizkaiko suhiltzaileek eta horretarako elkarretaratzea ditu dute Bizkaiko Foru Jauregiaren parean Bilboko kale nagusian, alde batetik soldata arrakalarekin bukatzeko eta beste alde batetik lan baldintza hobeagoak eskatzeko. Elkarretaratzea egin dute Bilbon Bizkaiko suhiltzailetako prebentzio, suhitzalketa eta salbamendu zerbitzuko langileek larrialdi zerbitzuan lan, soldata eta segurtasun hobekuntzak eskatzeko. Oreka salarial bat behar dugu, ze ikusten dugu zelan hor gauzen bitartean berdin irabazten dekogun inflazioagaz, beste soldatak igotzen direz eta gureak mantentzen direz.
naiz eta gure funtzioak azkeneko 15 urtetan askoz ez gehiago izen. Orduan, ez da aldatu izan direz gure soldatak, baina gure arriskua eta egiten dugu zen gauzak askoz ez gehiago direz, eta ez direz kontuan hartzen. Banaka ahulak gara elkarrekin geldi eztinak lelopean, suhiltzaileen osasuna eta segurtasuna aintzat hartzea ere eskatu dute, bereziki sektoreko lanbide gaixotasunei eta materialak eta ekipoak deskontaminatzeko inbertsioi dagokienez. Behar dugu inbertsio bat segurtasunean, ze ikusten dugu ez dotxela moten eman behar dotzen garrantzia segurtasunari, eta behar dugu protokolo zuzenak deskontaminazioan gainean. Ze ikusten dugu, egiten direzela gauzak, apurbet gu bultxaka poliki egingo dugu hau beste, baina benetan ez da konkretatzen zeo zer. Era berean salatu dute 20 urte baino gehiago daramatela soldataren inolako berrikuspenik gabe eta diote Bizkaiko Foru Aldundiak ez duela nahikoa borondate negoziatzeko. Egin dugu beraiekaz, urtero haie beti dauz irekite hitz egiteko beraiekaz, baina inoiz ez direz ailegatzen konpromesuetara. Eta hori da guk aldarrikatzen duguna, bai, hitz egin aldugu dozin lekutan, baina hitz egiteagaz bakarrik ez dazku balio. Behar duguz konpromisu konkretuak. Proposamen bat, behar duguz proposamen konkretuak, ez berbaitea. Azkenean hori haien esku dago, gu ezin dugu esan gure dugu hau alau. Gu deko guzaue beharrak eta pentsatzen dugu haie dekea ardura ipintzeko proposamen konkretu batzuk gu ikasteko eta guk erabakitzeko ia hoiek ondo dauzen gutxako. Suhiltzaiek nabarmendu dute protesta ez dela lan aldarrikapen soila, larrialdi zerbitzu publikoaren kalitatea defendatzeko eta profesionalen eta herritarren segurtasuna bermatzeko modua dela. Azken asteetan plaza publikoko eztabaidara salto egin du berriz ere eutanasiak, Bartzelonako gazte baten kasuaren harira, duintasunez hiltzeko eskubidearen inguruko iritziak elkarbanatu edo plazaratu izan ditugu herritarrok, eta gaia konplexua agian edo ardatzugarri dituen abeintzat izanik ere guzti honi buruz argi pixka bat emateko gonbidatu dugu gaurkoan gurera Iñaki Alegria duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkarteko zuzendaritzako kidea. Eguerdion, Iñaki. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Hasteko eta jendea kokadadin konta iguzu elkartea zein kontestutan eta zein helbururekin sortu zen. Bueno, gude elkartea, Nafarroan eta Nafarroan eta Erkidegoan sortu zen duela 25 urte. Aurten 25 urte beteko ditugu eta estatuan duela 40 urte. Gurea ekintzaileen elkarte bat, ez gara profesionalak, voluntarioa gea, badaude profesional pade bat, baina ez dugu dirudi jasotzen inundi, bakarnei bazkideen kuotata. Eta independentzia hori mantendu nahi dugu, askotan, botere publikoen iritziarekin ez gatoz bat, edo frogatu den bezala, bultzatu behar izan ditugu lege batzuk eta eskubide batzuk lortu nahi ditugu, garaian ez existitzen ez zirena. Zuen izenean agertzen da, duintasunez hiltzeko eskubidea, nola ulertuko genuke eskubide hori? Bueno, eskubide hori guretzako funtzean da erabakia personalarena dela. Autonomia edo buru jabetza defenditu behar dela, eta momentu batean, gogorra bada ere, momentu batzutan persona batzuentzat, haien iritzian, irtenbide honena hiltzea da. Eta hori babestea eta beste batzuen aurka nolabait defendatzea, adibidez Eliza ofizialaren aurka. Eliza ofiziala pentsatzen dugu de bizitza jaingoikoa dena dela eta orduan ez dugula eskubide hori. Zorionez, lege batzutan aurrera paso batzuk eman dira, orduan aurrera paso horiek ja ezarneta daude eta nahi duguna horiek erabili ahal izatea nahi duena, eta urratz gehiago ematea. Zer, agian, esaten zuen bezala, hori kosta egiten zaigu oraindik ere guzti honi buruz hitz egitea, eta baita ere pentsatzea
edo zerk eramaten duen pertsona bat pentsatzera edo sentitzera nahikoa da, ez nago dointasunez bizitzen ari, esaten duzu bezala, hobe nago hiltzen bali manaiz, zer nola iristen zara puntu horretara? Argien adi da, legea, eutanasia legea jaso dituna. Eutanasia legea jasotzen ditu bi momentu edo bi kasu, ez? Prototipikoak. Gaixotasun sendaezina, aurreratua eta sendaezina, adibide tipikoa izango litzake minbizi oso zabaldu bat, eta hola. Eta bestea da, paidamendu kronikoa balia ezintasuna sortzen duen. Ezin zara, mendeko tasuna daukazu, ezea autonomoa, eta gaina sufritzen ari zea, kasu tipikoa da, ELA edo Alzheimer aurreratu bat. Hori dira, legez estatuan onartu dena. Gude, hor problema handia dago buruko gaixotasunekin. Buruko gaixotasunak ez dira lehenengoan ez dituzte ezartzen, sendaezinak momentuz medikuek ez dituzte sendaezin tratatzen, beti esperantza badago etorkizunean, baina badago jendea 10-20 urte sufritzen ari dena horrekin, eta bestalde autonomia galtzea, horietako persona batzuk, erabat galduta daukate autonomia, baina beste persona batzuk dauzkate bolada onak eta bolada txarrak, baina duela 10 urte, ez gara adi momentuko depresio batez. Adidea, prozesu luze eta paidamendu handiarekin. Eta hor, interpretazioa daude. Eta gero guretzako, badaude bi multzo handi, eskubide hau baliatu ezin duena, eta gure ustetan legea beste orraz bat egin beharko luke, horiek baliatu ahal izatea. Bada gu bizitza burutua pentsatzen duguna. Persona bat, bere bizitzaren bukaeran dago, ez dago hain gaizki, baina berarentza sufrimendua da, ez dakit ezin irakurtzea, edo ezin lagunekin egotea, eta pentsatzen, nire bizi izan naiz, nahikoa izan zait, eta orain nahiko nukena da, hil. Eta hortarako idudi egokiagoa da suizidio lagundua, hori adibidez Suitzan legeztatuta dago. Eta beste bada, oso gai problematikoa dana, eta da Alzheimer jota edo bere buruaren jabe ez diren persona, ja ezin dute erabaki, gai honetan importantena da erabakia norberarena izatea. Ezin dute ja erabaki, baina burua galdu dute, eta zuten egin. Bizi testamentu teknikoki aurretiazko bolontateen dokumentua egin gabe daukate, eta kasu hortan ez dago jasota. Naiz eta jakin bizitzan persona horrek esan ez zuela hortik pasa nahi, edo ingurukoek oso hori adautu beharko litzake noski, baina adaututa dago nolabait persona batek istripu badu, burua galtzen du, makina batekin konektatuta dago, eta aukera ematen zaio inguruko jendeari, bere adautegi baten arabera eta hola, desentxufatzeko aukera. Hori dago autonomiaren barruan. Persona hauek ez daude makina batekin konektatuta, baina jaten eman bezaie, mendekotasun erabateko daukate, eta momentuz multzo handi badago ezin dutena esaten duguna, beti nahi duena, eta burua galdu baldin badu, interpretatu egin behar dago, deitzen dugu heriotza biografikoa, bere biografiarekin doan heriotza bat. Nola, hau da, zen pasu ematen diren jendeak ulertzeko nolakoa den eta ze bide eramaten duen? Bueno, prozesua da, batez beste 40 eguneko prozesua da. Mediko arduraduna deitzen duena legeak,
lehenengo papera sinatzen duenetik. Jendeak normalean 60 egun edo gehiago, hasierako prozesu hori ez dago ondo antolatuta, ez dago referentziazko telefono edo posta zerrenda bat, jendea medikuz mediku edo medikoarekin behin baino gehiagotan insistitu behar du, eta hortik tokatzen da. Lehenengo mediku horrekin, 2 saio, 15 eguneko aldearekin, 2 saio, benetan esplikatzeko, haien artean, hitz egiteko, eta medikoak esan behar dio, baina aukera haue daude, besteak jasotzen du informazioa, eta 15 egunetara bermesten du. Orduan, bermestu eta gero, mediko horrek erabaki behar du, legeak ezartzen dituen baldintzak, betetzen dituen ala ez. Bere ustez betetzen baditu, aldeko txostena egiten du, eta orduan beste mediku batek egin behar du beste txosten bat. Konsultorea edo aholkulari deitzen den. Orduan mediku hori ez da izan behar talde berekoa. Izan behar da pizka apartekoa. Eta normalean da espezialista, gaixotasun batekin ari garenean, ez da derrigorrez, baina normalean espezialista. Lehenengoa askotan familiakoa da, baina ez beti, eta bigarrena askotan da espezialista. Horrek ere aldeko txostena ematen badu, hori doa batzorde batera. Eta batzorde hortan daude osasun arlokoak eta zuzenbide arloko, eta alde sozialeko gizarte laguntza arloko personak, eta baiezkoa, 3. segun nola, baiezkoa ematen badute, epe bat jartzen da, eta hilbehadun persona aukeratzen du, segunetan, etxean, edo ospitalean, segun batzutan derrigorra izan behar da ospitalean, adibidez organo emailekin, eta hola, baina aukeratzen. Orduan, tartean, lehenengo medikoak ezetz esaten badu, edo aholkulariak esaten badu, ezetz, orduan gaixoak erreklamazioa jar dezake batzordeotan. Eta orduan, kasu horietan batzorde honi izan da, baina gauzak ahri daudenean nolabait, hiru persona batzorde txikiago bat egiten dute, eta adostasun erabatekoa baldin badago, erabakitzen. Baina baldin badago ja bi joera, bi jarrera, orduan plenoan biltzen dira, eta erabakitzen dute. Orduan prozesu guzti hori, orduan zer gertatzen ari da ere batzutan, medikuentzat ere, bada lana deitu papera bete, errekize, eta gero beste mediku batek erabakia eman behar du, orduan askotan egiten dute atzeratu, eta gero sedazio adingarria edo ez dauzkagu datua, baina pentsatzen dugu, lege honekin gertatu dena da sedazio adingarria edo sedazio paliatiboa den bitarteko heriotzak ere lehen baino gehiago direla, eta ziur. Baina hori medikuentzat beraiek asumituago daukate, eta nolabait autonomoagoa dira, ez daukate nolabait arautegiaren aldetik hainbeste ez da hain prozesu luzea. Eutanasia edo norberaren bizitza amaitzeko eskubide horren inguruan onarpen maila handia dela sumatzen duzue? Oso handia da. Adibidez, legea eztabaidatzen ari zenean egin ziren azterketa soziologikoak eta oso handia zen, eta medikuen artean ere handia da, baina egituraren barruan badaude. Mediku batzu benetan kontran ez daudena baizik, eta beraientzat da lan gehigarri bat askotan beste mediku batek egin nahi ez duena, niri ekatzen edatena, eta badago problema bat normalizazio falta. Bi fase behar dira bat, lehenengo legea onatzea, gero legea ezagutzea eta formazio bat, eta gero da normalizazioa. Lege horren erabilera normalizatua egotea, eta ezagutzea, horrek egin zuen, eta zuen problematik izan, eta hori lankiden artean, eta
Izen den artean, denen artean, nik uste oraindik fase hortan gaude, normalizazioaren fasea, eta halako programak edo artikuluak eta inkluso Noeliaren kasua, nik uste baliagarria dela ezagutzeko gehiago eta normalizatzen joateko. Agian, oraindik ere kostat egiten zego aipatu dugun bezala, heriotzari buruz normaltasuna ere zer ote den zartzea zail, baino behintzat ohikotasun batekin agian hitz egitea kostat. Bai, hori oso ondo ikusten da, oso importantea da edo aipatu bizi testamentua edo aurreti asko ontaten dokumentua teknikoki ditzen dena. Hori egin behar dela. Azkenean, eutanasia hiltzen direnen artean 15% edo hiltzen dira bideostatila burua galduta edo, baina eginda ez badaukazu, hortik aurrera, ez dago. Orduan, gu tailerrak egiten ditugu, eta batzutan konbidatzen gaituzte, hainbat taldetatik edo jubilatuen etxetatik, eta hola. Eta kuriosoa da, gizona batez ere, gizon askok ez dute. Eta badirudi, hola, heriotza aipatzea dela heriotza deitzea etor dadin. Baina bestalde, bizi egiten dugu, lan tekniko bat, bizaio egiten dugu, lehenengo informatu eta gero ja sinadurak eta hola. Eta gero esaten dugu, baten problema den baldin badoka, pribatuan, oso gai pribatua, hitz egingo dugu. Eta esaten denean jendeak ez duela heriotza hitz egin nahi, gezurra da. Jendeari konfiantza eremu bat ematen badiozu, jendeak hitz egiten du. Baina, nik uste bere konfiantzako jendearekin ere sentitzen du eremu hori ez dela egokia edo erosoa, edo pentsatzen du besteak ez du entzun nahi, edo guri gertatzen zaigu batzutan ezagutu behar den jendea kontatzen dizula oso gauza larriak edo oso gauza sakonak inguruan kontatzen ez dituna. Orduan, zein da problema? Problema da, sozialki gaia tabu dela. Personalki ez da tabu, sozialki da. Sozialki espazio horiek eraikitzen jarraituko dugu elkarrizketa garatzen jarraitzeko, gaurkoan denbora bukatu egin zaigu, beraz hemen utziko dugu elkarrizketa, baina Iñaki Alegria, mila esker gurekin hitz egiteko tarte hau hartu izanagatik. Mila esker zuri. Mila esker zuri ere. Hona arte iritsi da asteazken honetako albistegia, Neomak taldearen inork ez du berdin egiten negara bestearekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Urtzeko borderik dauden belduren izotza. Baina norenak dira, ez ditut sentitzen ireak. Itxutu gaitu zure gorrotu garenkeak. Inork ez du berdin egiten negar. Inork ez du berdin egiten negar. Inork ez du berdin egiten negar. Behingoz argitu dira